Antibiotikoak, txertoak, anestesia. Izugarrizko aurrerapenak izan ziren guztiak, baina medikuntza arloko ikerketa ez da gelditzen. Ebakuntza gorputza zabaldu beharrik gabe egitea, edo etxean bertan proba bat egin eta diagnostikoa minutu batean eskuratzea ez dira agian. Penizilina bezain iraultzaileak izango, baina zalantzarik gabe bizitza errazagoa egiten digute paziente hori. Eta adibide gehiago ere erakutsiko dizkizuegu gaurko saioan, pauso txikiek urruti eraman gaitzaketelako. Has gaitezen! Estepan Gaintza erradiologo interbentzionista da. Irudigintza teknikak baliatzen ditu gorputzean barna tresna ñiminoak gidatzeko, ala nola, kateterrak eta orratzak. Gurutzetako ospitalean egin dugu hitzordua, medikuntza ezin baditzailearen azken aurrerapenak ezagutzeko. Kaixo Estepan, lehenengo galdera zuzena izango da, zer da medikuntza ez invasiboa? Ez invasiboa izateko, ez azala, ez mukosa, zeharkatu behar dira, tratatu nahi dugun organora ailegatzeko. Aldiz, invasibo edo inbaditzaile minimoa den teknika, bai zistada edo orratza baten zistada baten bitartez, edo ebakuntza txiki bat egin behar dugu, nahi dugun patologia tratatzeko. Aurrerago adibide gehiago emango ditugu, baina hasteko zein esango zenuke izan direla azken urteotako aurrerapenik garrantzitsuenak, bai ez invasiboan edo minimoki invasibo horretan. Ez invasiboetan, guztiz ez invasiboak diren tekniketan, nik esango nuke radioterapia, zera teknika ez invasibo klasikoena, porque gehienetan ez daue azala, ez dugu zistatu behar, kanpotikan emondako energi fiziko bada, erradiazioa, da barneko minbiziak edo zenbait tumore tratatu leike eta gainera primeran egiten da gaur egun, radioterapia fokalizatua nolabait asko zehatzagoa, anatomikoki zehatzagoa erabili dezakegulako. Gehiago? Beste eremuetan eta invasibo minimoetan tratamendu endobaskular guztiak, hau da, arterien barnetikan eta angiografia baten gidaz, ailegatu gaitezke eremu askotara eta tratamenduak arterien patologia tratatu dezakegu. Adibidez, bihotze edo kardiologian, hemodinamikan egiten dana, infarto akutuak edo arterien estuguneak edo estenosiak tratatu daitezke. Iztarretik bihotzen egiten diren. Edo arteria radialatik bebai gaur egun gehiago egiten dana. Badirudi, kanpotik begiratuta joera orokorra hori dela ez da, ezin basiborantz jotzea, ezagik tradizionalak edo deituko genituzken teknikak alboratuta. Hala da joera hori existitzen da? Ez nuke esango, zirugia jarraitzen dago izaten teknikarik zabalena eta fidagarriena patologia gehienetan. Teknika ez invasiboak esango nuke komplementarioak direla zirugiarekin, ez dute inola ere ordezkatzen. Nola egiten da aukeraketa? Kasu honek invasiboa behar du, edo ez invasiboa? Ondo. Kasu bakoitzak normalean batzorde multidisziplinar baten espezialista batzuen artean hautatzen da eta era pertsonalean gaixo bakoitzak jasan behar duen tratamendua bere patologiarako. Ederki, ezagutu dezagun hemen gurutzetan duzuen medikuntza ez invasiboaren adibide bat, AIFUA. Asteazken goizero, paziente bat gurutzetako ospitalera iristen da dardara kontrola ezin batekin, eta ordu gutxi batzuren ondoren, bizi kalitatea berreskuratuta irteten da.
dena kirofanotik pasa beharrik gabe. Transformazio horren gakoa AIFU izeneko teknologia batek du, intentsitate handiko ultrasoinu fokalizatua. Hemen gurutzetan dardara idiopatikoa tratatzeko erabiltzen dute, hau da, beste gaixotasun batek eragindakoa ez den dardara. Gaur lehen aldiz, Parkinsona duen pertsona bati dardara kenduko diote eskubiko eskuan. Teknologia honen bidez ultrasoinu guin asko kontzentratzen ditugu garunaren eremu txiki eta zehaz batean. Une hori berotzen dugu eta zauri txiki bat sortzen dugu. Erresonantzia magnetikoak gidatuta egiten dugu. Teknika hau 2010ean sortu zenetik garuneko nukleo sakonetan erabiltzea izan da hedatuena. Zenbait gaixotasun tratatzeko balio du. Mugimenduaren asaldurak batik bat. Lehen proba erraza da, baina oso argigarria. Pazienteari eskatzen diote, espiral baten barruan marra bat marrazteko, baina dardarak eraginda ia ezinezkoa egiten zaio. Ondoren, estereoataxia marko bat jartzen diote, tratamenduaren zehaztasun milimetrikoa ziurtatzen duen koroa moduko bat. AIFUak ohiko resonantzia magnetiko bat dirudi, baina hardware berezi bat dauka ultrasoinuak igortzeko. Gaixoa aztertzen da erresonantzian, irudi proba bat egiten jako bertan, erresonantzia bat, eta hor bilatzen dugu guk kokalekoa, lesio egin behar den kokalekoa. Endaka ultrasoinu dut bertara, eta egiten duena da lesio termiko bat. Eta lesio termiko horrek zeuzenan arindu egiten dago darra. Kontrol gelan, 11 pertsonaz osatutako lantalde batek adi-adi begiratzen die pantailei. Neurologoak, neurokirurgialariak, erradiologoak, erizainak eta anestesistak guztiek koordinatuta egiten dute lan. Behin eta berriz sartzen dira pazientearen gana, dardara desagertzen dela eta albo ondoriorik sortzen ez dela ziurtatzeko. Dardara idiopatikoa botikekin tratatu ohi da, baina efektu mugatua dute eta denborarekin dardara handitzen joaten da. Alternatiba kirurgiko bat badago, garunaren estimulazio sakona. Garezurra zulatu eta elektrodo batzuk txertatzen dira, pultsu elektrikoak ematen dituztenak bateria bati konektatuta. Gaixoak albada, bere egoera orokorra ona bada, alda planteatu AIFU hau edo garun barneko estimulazioa. Orduan, gaixo bakoitzari esplikatzen jakoz alde onak eta txarrak teknika bakoitzana eta berak aukeratzen da. Hori holan da. Gero, badau beste talde bat, beste talde handi bet, adinez nagusia dena, edo kirofanoa sartzeko arrisku faktore importantea daukienak, horrek ezin dira kirofanoa sartu, eta AIFU hau aukeran bat da bere dardara tratatzeko. Garunaren estimulazio sakonak duen abantaila nagusia da, bi eskuetako dardara aldi berean kendu dezakeela. AIFUak baina, kirurgiaren arriskuak saihesten ditu, hala nola, infekzioak eta hemorragiak, eta pazientea tratamenduaren egunean bertan itzultzen da etxera. Efektua berehalakoa da, eta emaitza begibistakoa. Lehen zirriborro bat zenak, marra baten antza handiagoa du orain. AIFUa edatze fase betean dago, eta etengabe ari dira aplikazio berriak ateratzen. Gaixotasun asko tratatu daitezke. Etorkizunean, esaterako Parkinsona. Eta portaeran asmendu batzuk tratatzeko, adibidez, garunean zauriak eragin behar dira, eta kirurgia horrek arriskoak ditu. Eta bestetik tumoreak. Izan ere, garunean sartzea oso zaila da. Eragiten duzun edozein kalte dramatikoa izan daiteke. Tumore txikiak suntsitzeko beroa erabiltzeaz gainera, beste estrategia bat da tumorea dagoen leku horretara botikak helaraztea oso modu selektiboan.
Gaurko pazienteak normaltasuna berreskuratu du eskubiko eskuan. Urtebete itxaron beharko du ezkerrekoa tratatzeko moduan dagoen ikusteko. Bitartean, medikuntzak aurrera egiten jarraituko du, hain inbaditzailea ez den etorkizun baterantz. Ikusten ari naizenez, teknika ez inbasiboak eraskotakoak daude, ezta? Ze teknologia dute oinarrian? Egin dezakegu bereizketa edo sailkapen moduko bat? Angiografia edo arterien barrutik kontraste bat sartuta arteria hoien mapa ikusten duten teknika erabiltzen dutenak, adibidez bihotzan, lehen esan dudana, hemodinamikean erabiltzen dana, edo zirugia kardiobaskularran bebai hartzen direnean aortan edo arteria handietan jarri daitezke bai nola stent edo mueletxorik malguki hori, baina handiak, aneurisma bat dagoenean adibidez. Orduan, angiografia endobaskularrak diren teknikak eta beste batzuk dira irudiaren bidezko gida berekin egiten ditugun beste tratamenduak. Erradiofrekuentzia, mikrouinak edo eta laserra bebai, horiek egiten dira irudiak ematen digun zehaztasun anatomikoa eta denbora errealan ikusi dezakegun egiturak tratamendua egiteko. Izan ere oso lotuta daude, ezta? Irudigintza medikoan gertatu diren aurrerapenak eta teknika ez inbasiboak, ezta? Oso lotuta daude. Oso lotuta. Medikuntzak, teknologia medikoa esango genuke orokorrean, asko garatu egin da, ez bakarrik irudia lortzen duten tresnak, baizik eta profesionalen trebetasuna bebai. Irudigintzan zehaztasuna eta teknika ez inbasiboetan zehaztasuna zuen aliaturik onenetakoa izango da. Esan dezakegu presizioa, zehaztasun anatomikoa dela gure arma. Zehazmeatz leku batetara milimetroetako gune patologiko bat zistada batekin ailegatu gaitezke eta aurrek alboko egitura anatomikoen kalterik egin barik. Hortaz, jauzi bat izan dela esan daiteke irudigintza diagnostikoa egiteko erabiltzetik esku hartzera. Horiz, diagnostikatzeko erabiltzen genituen teknika hori, bai eskanerra edo bai angiografia, bai ultrasoinuak, azkenean tratamendurako bebai erabili daitezkela konturatu ginen, eta horretan gauz. Interbentzioak egiteko tresnak, ezta? Hori da. Odol tanta batean minbizia detektatu daiteke? Bai. Oraindik ere tumore bat detektatzeko eunaren biopsia bat egin behar da. Prozedura inbaditzaile bat. Baina biopsia likidoa iraultza eragiten ari da minbiziaren diagnosian. Minbizi zelulek DNA zati txikiak askatzen dituzte odolean. Arrasto genetiko ñimino horiek aurkitu eta aztertu daitezke odol lagin soil batean biopsia likidoaren bidez. Gaur egun, proba hori tumore baten evoluzioaren jarraipena egiteko erabiltzen da batik bat, baita tratamenduaren ondoren berriz agertu ote den ikusteko ere, edo tumoreen mutazio espezifikoak identifikatzeko, medikuei terapia egokiena aukeratzen lagunduko dielakoan. Biopsia likidoak ez du oraindik biopsia tradizionala ordezkatzen diagnostiko metodo gisa, baina jada bizitzak salbatzen ari den tresna ahaletsua da, eta ez inbaditzailea. Irudigintza medikoan egindako aurrerapenek gaixotasun askoren diagnosia irauli dute. Baina bada beste teknologia bat, simplea eta eskuragarria, pazienteon esperientzia erabat aldatu duena, test azkarrak. Laborategi ñimino horiek gai dira lagin bat segundo gutxian aztertu eta emaitza bat emateko, gure etxean lasai-lasai gaudela edo farmazian bertan.
batez ere COVID-aren testaren ondoren jendeak ohitu eginda testak etxean egitera, eta orduan nik uste gehiago komertzializatu dituztela. Haurdun zauden jakiteko edo COVID-19 duzun antzemateko testak dira salduenak egun, baina aukera oso zabala da. Gernu infekzioa, giba edo helikobakter pylori bakterioa duzun jakin dezakezu besteak beste, edo glukosa, kolesterol edo D vitamina maila neurtu. Farmazian erosi eta etxean egin daitezke, intimitate eta askatasun handiagoarekin. Farmazialariak hala ere gomendio bat du. Nik beti gomendatzen dut, etxean egin nahi balin badezu test bat, jakin behar dezula oso ondo zer neurtuko dezun, ze emaitza eman dezaken eta ze ondorio dauzkan emaitza horrek. Jakin behar dezu, emaitza horrekin berriro errepikatu behar dezun testa, joan behar zeren medikura beraiek egin dezaten berriro testa, medikamenturik hartu behar dezun, tratamendua dagon. Hemen daukazu zistitisaren testa, hau egiteko, hemen dauz 3 test, bale? Dezuna da, pixa egin, potean, bale? Eta gero, farmazia gehienetan, test guztiak ez badira ere, test azkar asko bertan egiteko aukera eta bidea eskaintzen dute. Horrekin batera eta edozein zalantza sortuz gero, aholku zuzena jasotzeko aukera izaten da. Detektatu nahi denaren arabera, lagin mota bat edo beste eman beharko da. Test azkarren sailkapena egin dezakegu adibidez, muestraren arabera. Muestra esan daiteke pixa, listua edo odola. Odola adibidez, glukosa neurtzeko odola beharrizkoa da. Eta segituen esango dizut nola da. Odolarekin egiten diren testak, bai etxean eta bai hemen egiten direnak, lehenengo eskuak ondo garbitu behar dira, bai? Eta gero egiten dena da ziztada bat, odolaren muestra hori atera, eta sartzen da zuzenean testak daukan xurgatzeko leku batean. Glukosaren kasuan, odol muestra hori sartzen da aparatu batean eta zuzenean aparatuak ematen dizu zure glukosaren emaitza. IESaren kasuan adibidez, COVID-aren moduko test bat da odolarekin egiten dena, baina gero emaitza da positibo edo negatibo COVID-arena bezalakoa edo haurdunaldiarena bezalakoa. Listua lagin gisa erabilita, 2 modu daude testak egiteko. Isipu batekin ahotik listua hartzea litzateke bat, eta bestea listua hodi batera botatzea. Gernuaren kasuan, poto bat erabilioi da. Beste salkapen bat izango litzateke zer neurtzen duenaren arabera. Orduan, badaude antigenoa neurtzen dutenak COVID-arena adibidez, antigorputzak, IESarenak antigorputzak neurtzen ditu. Horregaitik itxoen behar da, 3 hilabete zuk kontaktu hori izan dezunetik testa egin arte, zeren antigorputzei denbora eman behar diozu sortzeko zure gorputzean. Eta gero egongo litzateke, hormonak neurtzen dituna, adibidez, haurdunaldiarenak. Hormonen kasuan, gernuan edo odolean dugun hormona jakin bat detektatzen du testak eta horren arabera ematen du positibo edo negatibo. Test mota honek gehienetan hormona badagoen edo ez dagoen adierazten du, ez haien kantitatea. Merkaturatzen diren test azkarrek fidagarritasun handia dute, baina denek dute positibo eta negatibo faltsu bat emateko aukera. Horregatik gomendatzen da, tratamendua beharrezkoa izan dezaketen gaixotasunen kasuan behintzat, medikuarengana jo eta laborategiko test bat egitea. Hitz egin dezagun, medikuntza inbasiboaren abantailez, printzipioz, pazienteak jasotzen ditu, ez da? Abantailarik garbienak eta handienak, ez da? Hala da? Bai, nik esango nuke abantailarik nagusienak izango direla, arrisku gitziago duten teknikak direla, normalean, zirugia irekiarekin konparatuz, zehaztasun hori, presizio hori dalata, eta ebakuntza txikiagoa egiten dugulako, orduan, komplikazio gitziago, hospitalizazio denbora bebai, gaixoak ospitalean eman behar duen denbora prozeduraren ondoren, edo
oso motza edo batzutan ez da egongo hospitalizaziorik, ze gaixoa etortzen da, egiten zaio prozedura eta ordu batzuetan etxera dijoa. Abantaila begin. Eta horrek noski dauka beste abantaila da infekzio tasa txikiagoa izatea, infekzio gitziago duten prozedura dira orokorrean, eta noski ekonomia aldetik bebai merkeagoa esango nuke, gehienetan, askotan ez, baina gehienetan gure sistemarentzako merkea. Osasungintza publikoa ere irabazia interesgarria ateratzen duzta. Orduan, teknika horiek oso ondo enkajatzen dute, zirkuito kirurgikoa jarraitzen duelako bebai lanean. Komplementarioak, beste gaixo mota bat edo beste patologia batzuk tratatzen. Tira, bukatzeko, etorkizunari begira, zer gustatuko litzaizuke tratatzea edo sendatzea teknika ez inbasiboak erabilita? Bueno, gustatuko litzaidake, orain tratatzen ez ditugun zenbait tumore bebai, teknika ez inbasiboekin tratatu ahal izatea. Edota ailegatzen ez garen gaixoeri terapia hauek eskaindu ahal izatea, bebai. Bueno, eskerrik asko, Estepan, ea lortzen duzuen. Bale, mila esker. Baeketa bat, sintomarik gabeko jende multzo bati egiten zaion proba eta miaketa medikua da. Aldizkakoa izan ohi da eta helburua gaixotasunak fase goiztiarrean detektatzea da. Osakidetzak gaur egun minbizia garaiz detektatzeko 3 baeketa ditu martxan. Bularreko, kolon ondesteko eta umetoki lepoko minbiziak prebenitzea dute helburu. Iker Alba Deustu auzoko bizilaguna da. Osakidetzak abian jarri duen proiektu pilotu batean parte hartzeko gonbidapena jaso du eta ospitalera etorri da emazteak lagunduta. Prostata minbiziaren ikerketa pilotu bat martxan jarri dugu eta honen helburua prostata minbizia goiz detektatzea da. Osi Bilbao Basurton egingo dugu. Eta guztiok jakin behar dugu, prostata minbizia gizonezkoengan intzidentzia eta prevalentzia nagusia duen minbizia dela. Ziguten eskutitz bat, triptiko batekin, informazio guzti honekin, eta animatu ginen emazteekin noski, animatu ginen estudio honetan parte hartzea. Ikerrek bezala, 10.000 gizonezkok eskutitz bat jaso dute. Bertan, prostatako minbiziaren gaineko informazioa emateaz gain, proiektu pilotuan parte hartzera eta azterketa mediku bat egitera gonbidatzen dituzte. Egin beharreko gauza bakarra, hitzordua eskatzea da. Deitzerakoan, lehenengo egunean, elkarrizketa bat izaten da pazientearekin. Eta bertan, minbiziarekin erlazionatutako datuak batzen dira eta odola ateratzen da. Odolean, PSA, prostata antigenoa neurtzeko. PSA-ren proban, prostatak sortutako proteina bat neurtzen da. Prostatako minbizia detektatzeko, diagnostikatzeko eta monitorizatzeko erabiltzen da. Ematen duen balioaren edo mailaren arabera, beste proba batzuk egingo dira. Emaitzak onak baldin badia, bihar bidaliko digute SMS batekin. 3tik gora baldin bada, ez diate deituko, bihar, deituko diate hurrengo astean,
estudionekin jarraitzeko. PSA maila altuak ez du esan nahi ezinbestean minbizia dagoenik. Beste afekzio batzuen ondorioa ere izan daiteke, adibidez, prostata handitua izatea edo infekzio bat. Beraz, informazio gehiago behar da emaitzak interpretatzeko. PSAren balioaren arabera, erresonantzia magnetikoa eta urologia espezialistarekin kontsulta egiten ditugu. Eta kontsulta horretan, pazientea eta frogen arabera, hurrengo pausuak ezarriko dira. Beharrezkoa ikusten badute, hurrengo pausua prostatako biopsia egitea litzateke. Erresonantzia magnetikoak proba hori egiteko modua aldatu du. Izan ere, gailu horrek prostataren irudi garbia ematen du. Lesioa non dagoen hobeto definitzen du, biopsia zuzenago eta zehatzagoa ahalbidetuz. Proba pilotu hau Europa mailako proiektu bat da eta emaitzak emateko jendearen, kasu honetan gizonezkoen parte hartzea behar da. Ni berez, enitzateke animatuko, baina ja 50 aldean gerturatzen zarenean, hartzen duzu bizitza baitaren nolabait, ez dizut esango serioago, baina ikusten duzu ere osasuna izan behar dela zure bizitzako oinarria alden eta urte gehiago bizitzeko. Orduan, esan nuen, zergatik ez. Osakidetzak urteetako esperientzia du mota honetako programekin. Aitzindaria izan zen, umetoki lepoko minbiziaren baeketa martxan jartzen, eta kolon ondesteko minbiziarenean, estatuko eta nazioarteko erreferente bihurtu da, duen parte hartze eta estaldura tasa handiagatik. Baeketek gaixotasunak garaiz detektatzeaz gain, patologia batzuen garapen osoa prebenitu dezakete, kolon ondesteko minbiziaren kasuan ikusi den bezala. Bestetik, programa horiek osasun sistemaren kostuak murrizten ere laguntzen dute, gaixotasunaren fase aurreratuagoetako tratamendu konplexuagoak eta garestiagoak saihesten baititu. Proiektu pilotoa egiten dugu, jakiteko zein den prostata minbizia baeketa egiteko modurik onena eta jasangarria. Frogatuta dagoelako, detekzio goiztiarrak bizi kalitatea hobetzen duelako eta hilkortasun tasa ere murrizten duelako. Lortuko diren emaitzek eta datuek lagunduko dute aztertzen, ea prostata minbiziak ere aldizkako populazio baeketa bat izango duen ala ez. Izan ere, ebakuntzarik onena egin beharreztena da, eta prozedura inbasiboak saiesteko prebentzioa da gakoa. Gaurko saioa amaitzeko Elujarrek aurkeztu berri duen Elujar Zientzia hedabide digital berria erakutsi nahi dizuegu. 25.000 edukitik gora eskaintzen dituen webgune baten da. Batez ere nahi izan deguna da, hedabide izaera hori indartu, albistea gaur egunera gehiago ekarri, jendearen handik gertuago egon, edukita tal berri ez hornitu, eta itxuraz eta webgunea erabat berritu dugu, bai. Zientzia.eus webgunea eta Elujar aldizkaria bateratu egin dira hedabide digital berria hau sortzeko. Eduki eta atal berriak eskainiko dituzte, hainbat formatutan. Hedabide digital honetan, ohiko albisteak, erreportajeak elkarrizketez gain, gehitu eta erantsi ditugu esaterako emakume zientzialarien efemerideak, bideoak egongo dira jakimina setzeko, baita ere asteko albistegia kontatuko diguten bideoak egongo dira, podcastak egongo dira, audioak ingurumena jasangarritasunaren inguruan eta baita zientzia eta teknologiako gai orokorren inguruan. Eta noski, Teknopoliseko edukiak ere bertan izango dituzue astero ikusgai. Zientzia.eus helbidean, zientziari buruzko informazio guztia, Elujarren hedabide digital berrian. Datorren astera arte, agur!